Danobatgroup da, Mondragoien dagoen divisio bat, makina erramienta eitzen dugu, eta izango da 1300 pertsona inguru. Kooperatiba die, ba, makina egiten dutenak Danobat eta Soraluze. Eta gero dauzkagu, ba, hemen txegaude, gaur, hemen ideko zentro teknologikoa, Goimeke baita daukagu itziarren, eta azkenik daukagu latz handoainen. Lehenengo kooperatiba Danobat izan zen, 1954an sortu zena. Hasieran kooperatiba batzuk ginen, beste batzuk etzien kooperatiba. Guk esaten dut txalupa pila bat ginela. Denboran poderioz, ba, konturatu ziren, ba, juntatu inbehar ginela, ba, merkatura juteko, eta hola txe jungea egiten, eta ezkenen ba, dibizioa sortu zen, 1952 urtean, eta onaino aliaugea, ba hoxe, oin bost kooperatiba. Ba, nik uste leku guztita. Azkenian gure esportazioineko 80 inguru da. Berez, Europarra geha eta konsumoa, osea, salmentazko Europan dauzkego, baina Txinan 80 hamarkada hasieran juginan, eta Txina gaur egun da lehenengo bigarren esportazio helburua. Ameriketan ebai, ba, Danobateko lehenengo delegazioa ustez 83an iriki zela, ebaita ere bada, ez? Eta, ba, ez dakit, orain dela 4-5 urte Australian linea ikaragarri bat saldu genuen, aurten beste bat integratzen egia, mundu guztin gaude. Gu gera referente bat, oso txikiak, baina egiten degunean oso honak Euskadi mailan. Euskadiko makina erramienta Espainiaren uneko 80 ingurua da, eta Europan gu bai gera volumenean txikiak, baina egiten digutugun aplikazioetan referente bat gera. Guk ba, japonesa diela edo koreano diela edo hoiekin oso txikiak gera, baina jakin izan dugu gure esaten dugu nitxoa bilatzen. Bai Danobatgroupen eta baita bai inguruan dauden beste makina erramienta fabrikante batzuk. Makinak inteligentiak izango dira, gu inteligentiak gehan eginen. Hori gauzak pertsonak ite ditugu, ez? Baina bai azkeneko urtetan makinetan digitalizazioa, sensorizazioa, ba, bueno, ba, progresio bat eukido eta ja aplikazioak integratzen ari dira. Adibidez zela, Soraluzek sistema da dauke, hemen idekokin landuta, DAS sistema da, eta ez dut esango makinak automatikoki mekanizatzen donik, baina aurrera pauso ikaragarriak eman dira automatizazio inteligentzi maila hortan. Izena ikuste bestik ez dago, ez? Danobat, danok bat, ez? Kooperatiba bat, ez? Hortikan ba, euskara nahiko sustraituta eduki izan dugu beti, ez? Bai, euskara planarekin ja helburu konkretuak jartzen lagundu zigun, baina baita aurretikan ere, ba, bueno, plan konkreturik gabe, ba, euskara sustatzeko nik uste gure ADN-ean txartu eta erronkatuta dago hori hasieratikan. Danobat taldeko enpresetan lan mundua oso euskalduna da. 22 urte daramatzago euskara sustatzeko teknikak garatzen eta nekon era naturalean egiten dugu. Euskara plan estrategiko bat dugu kooperatiba guztientzat, eta plan estrategiko hori Danobatgroupeko batzordetik dago koordinatuta, ez? Baina gero egia esan kooperatiba bakoitza ba, bere ritmoan eta bere realitatera ekartzen du. Gure komunikazioak zabaltzeko bi kanal ditugu. Eta kasu aukera euskaldun guztiak, beraien komunikazio guztia euskaraz jasotzen dute. Eta euskeraz ez dakiten entzako, ba, elebitako kanala dakagu, ez? Orduan, horrela ziurtatzen dugu, ba, euskeraz lan eta bizi nahi duen guztiak, ba, euskeraz jasotzen informazio hori. Egia da, ba, gauden lekuan, ba, euskeraz bizi gara, euskeraz lan egiten dugu, baina gure bezeroan gehienak ingeles iztunak dira, ingeles erabiltzen dugu komunikatzeko. Eta orduan bai ikusi dugu, ez, aurrera paso bezala gure erronketako bat dakagula da pixka bat definitu
hizkuntza politika hori, ez? Hizkuntza bakoitzak bere lekua eta bere funtzioa izan behar du eta horretan gabiltza. Ez daigun astu kanpoko atzerritar batek ere bere mundua badaukala, ez? Ba, ez dakit, aleman batek, ba, babierakoa bada, bere mundua badauke, bere, ez dauke akaso hizkuntza aldaketarikan, baina beste kasutza batzutan, askotan, bai, ez, gu hemengo industri bat gara, gu nahi dugu hemengo baloriak sustatu, eta hortan jardun. Ezin dana, ba, Danobatgroup izan, makinetan referente, eta beste gauza batzutan ez izatea referente, ez hori, bata, nik uste bestearekin datorrela, ez? Eta atzerritarek oso, nik uste oso ondo ulertzen dutela izateko hau. Kasu askotan beraiek ere badutelako bere idiosinkrasia. Oso interesgarria dira, ze emateizu aukera, ez? Industria munduko beste enpresekin ere egoteko, ideia berriak eztabaidatzeko, ze azkenean, ba hori, Danobatgroupetik kanpora ere beste realitate batzuk daude. Eta ikuspuntu hortatik oso aberesgarria da partekatzia, ez? Beste industria konpresekin. Lan mundua euskeratzea guretzako estrategia bezala hartu beharko genukela, ez? Egia da komunikazio hau bakoitzak bere ritmoan egin beharko lukela, bai bezeroekin, bai etxeko langileekin, hornitzaileekin, ez? Erritmo desberdinetan egin behar da. Baina nik uste dut, ba, datozen belaunaldiari zor diogun gauz badala, ez? Gaur egunean ikasketak euskeraz egiten dituzte, eta egia esan, lan mundura etortzen direnean, ba, ez balin bagaude prest ba, gazte horiei euskeraz lan egiteko aukera emateko, ba, nik uste hor erronka handi badakagula eta bide hori egin behar degula. Nik uste gauza asko egiten ari direla. Gure kasuan adibidez, danok batera hori gure eremu inguruan saiatzen gera iniziatiba hauetan parte hartzea beste batzuk gehitzeko ere bai, azkenian enpresa hemen behintzat handia gera, eta gero baita, ba, bera junez, ba, gure hornitzaileen katean, ba, azkenian ikusten badute Google agabizela, ba, pixka tortik ebaita tiratzen saiatzen gera. Hizkuntzari eman bertako funtzioa eta lekua, ez? Pixka bat definitu behar dugu hori. Bestea esan organoen implikazioa. Egia esan Danobatgroupen organoen aldetik beti eduki dugu laguntza edo babes instituzional hori betidanik, baino pentsatzen dugu dela momentu bat orain pixka taratago, ez? Beste pausutxo bat emateko eta beste erronka betikoa da gainea eta da erabilera. Geo eta gehiago erabili, ez? Era informal hortatik lan mundura eta era hori gure egunerokotasunean euskera txertatzea.